Uste dut erratu naizela lekuz. Berino, eh? Baina zer gertatzen zait azken aldi honetan. Herriko auzoetxara, joan nahi? Eta herriko plazara sartzen naiz. Edota, alabateren etxerantz, abiatu? Eta herriko portuan azaltzen naiz, nora ezean. Ni, hemen geldituta nago, niradineko lagun talde batekin. Gaur, Zara Aerobik klasea dugu! Zara Aerobik, Zara Aerobik, Zara Aerobik, Zara Aerobik! Baina zuek ez zarete niradinekoa. Zuek gazteak zarete. Aitortu behar dizuet, urduri nagoela. Asko ere ez, baina bizka bat bai. Baina, ni olako egoeretan nagoenean, kaskaroten historia etortzen zait burura. Ai, ama, ez duzu ezagutzen kaskaroten historia? Lasai egon, lasai! Neuk kontatuko dizuet. Behin bazen, Euskale... Behin bazan, Euskal Herriko kostaldean, Angelu Goitia izeneko herri txiki bat, herri ederra eta lasaia. Non, mendiek eta itsasoak bat egiten zuten. Bertara, leku guztietatik itsasontziak etortzen ziren. Ameriketatik, Afrikatik, Ozeaniatik, Asiatik, Manganesiotik. Zaila bai, baina alde iluna ere bazegoen. Angelu Goitian agintari gaizto bat zegoen, nagusi bat, jainko bat, aginduak eta aginduak eta aginduak ematen zituena etengabe. Baina ez zen edozein motatako agintaria ez, ez zen gizaki bat, ez da pertsona bat ere. Izpilu bat zala, miraila. Imaginatzen duzuenez, herri horretako jendea ezen aske bizi. Guztiek egin behar zuten bai edo bai ispiluak esandakoa. Ez zegoen ezberdin pentsatzeko paradarik. Herritarren artean, norbait aukeratzekotan,
dudarik gabe, gazte bat aukeratuko nuke. Aner. Aner, gazte alaia, bizia, ameslaria, dantzazale, amorratua. Ha! Baina herri horretan dantzatzea, arazo bat zan, izpiluak debekatu baitzuen dantza egitea, eta Anerrek ezin zion dantza egiteari utzi. Hor daukazue, herriko dantzari bakarra, eta ikusten duzuenez, berezia, ezberdina. Portuko txoriak bezala xe, entzun dut kostako herri guztietako jendea datorrela bihar, hangoak, mengoak... Etorriko ez dira, ba! Uste bat, enparto! Nola ez dira etorriko? Bihar eguna undia da, gure izpilu magikoak hitz egiten duen eguna.
urte guzti hauetan zehar, urtean behin, hitz jakintzu batzuk, gure ongizatea bermatzeko. Ai, gure izpilu magikoak. Berak esaten digu, zer egin, nolakoak izan, zer jan, zein barazki botak landatu, zelan pentsatu. Ai, gure gidari magikoa. Ba, ai, magikoa izateko gutxi hitz egiten du ba. Urtean behin, gainera niri ez dit ilusioan direk egiten. Sekulo ez duelako zan, dantzan egin behar dugunik. Eta horixe da gehien gustatzen zaidana. Dantza! Aner, dantzatzea debekatuta dago men, beraz. Txegi lan, Aner! Bai. Bakatu, bai? Baina. Aner, benetan, kontu zibili eta utzi pitokeriak egiteari. Bestela biltegira eramango zaituzte zigortuta. Zigortuta, ui, haze beldurra, zigortuta. Eta zer egingo digute, eh? Ipurrian tasta zebon, eh? Edo pentsatzeko sokora eraman? Baina, bueno, zuek txuntxunak zarete? Zuek baldakizue zer den biltegia. Bertan izpilu magikoa gordetzen da. Eta esaten dute oso leku iluna eta zea dela. Animalez betea, arratoiak, armiar bat, zugeak, begia undiko piztia. Eta esaten dute beldurra sorten duela. Eta bakar iztaudela. Eta oso gantzarrela gertatzen direla. Ergela, zuen erruagatik biltegian sartzen bagaituzte, musiko duzue, segi lanean. Amaik aldiz esan dizutan, eh? Hemen dantzarik ez. Eta orain, zigor moduan, biltegira. Ez, biltegira ez.
biltegian zigortuta. Oze leku, beldurra. Iluna. Eta ezea. Eta monstruos betea. Armi armak, zugeak, arratoiak. Leku honek bildurik aragarria ematen du. Kaixo! Kaixo! Norbait dago! Ama! Badirudi, bakarrik nago! Leku honetan! Eta oso gauza arraroak gertatzen dira hemen. Bai, izpiluak besterik ez daude. Izpilu magiko madarikatua. Bai, bere erruagatik nago ni hemen zigortuta. Bai, zure erruagatik nago ni hemen. Dantzatzen usten ez didazulako. Eta hori da gehien gustatzen zaidana. Dantza! Horrela. Nina eta biltari nagusia, eta nik esaten dudaren nila. Eta nik ez du sekula esan dantza egin daiteke nila. Eta zu ezberdina zara, eta jende ezberdina kontrolatzen da. Horrela ikasiko dugu. Arrazoia dauka! Herrian, enaute maite! Enaute ulertze! Ta gainera jendeak itxubet! Detzen ditu izpiloaren aginduak! Oi! Arraroa naiz! Berezia! Herriko ardi beltza! Barkatu, zu nor zara? Ni? Bai. Iluntzako naiz. Ah. Zure beldurrik haundiena, zure amez gaiztolatzenak, zure ardura guztiak, zure larritasuna. Eta zergatik zaude hemen? Zergaitik? Bai. Begiratu zaitez izpiluan. Ea hor zaude?
Zer da ikusten duzuna? Ba... Tristezia... Bai, tristezia... Eta bakardadea... Eta beldurra... Oh! Hane... Ez zara ezer... Zorke eta bandarra... Hori bat! Utsaren urrenguaren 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 urrengoa. Etorkizunik gabekoa. Artaldeko ardinetza. Tatxari errena. Ez berdia. Korratatua. Den hori. Zu ez zara benetakoa. Nire imaginazioan besterik ez zaude. Bai, bai, zu amez gaizto bat besterik ez zara. Bai, ia ba. Aner, kendu junzaku burutik. Hemen zaude. Agur iluntzaku! Ue! Lortu du! Joan eginda! Joan eginda! Lortu du! Lortu du! Agur! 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 Ia baner! Kontzentratu behin goz! Alde, hemen, di! Buah! Alde, egite, ka! Buah! Alde, bengoz! Buah! Yupi! Iluntzaku kanpora, iluntzaku kanpora, kanpo, kanpo, kanpora! Hep, kasu! Ezin naiz erlazatu, bestela! Iluntzaku bueltatuko da, eta berarekin, beldurra, bu! Ia! Ia ba, pentsatu behar dut, bai, aurkitu behar dut, nire argitasuna. Nire alde ala ja, bai, nire biziposa. Ez da gaitatzen ari. Tadam! Bizia zein edera den! Beti ilargipean dantzatzen! Eguzkia hortzadara! Izarrak thank you.
Ai, barkatu! Jope, oso momentu txarrean harrapatzen nauzu. Begira zen leku ilun eta ezean nagoen hemen, zigortuta. Zigortuta! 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 Zergatik zigortua zira? Ba, ez berdina naizelako. Ha! Ez berdina izatea, ez da sekulan problema bat izan! Begira, kontua da! Kontua da izpilu madarikatu horrek, sekula ez digula dantzatzea utzi. Herrian, inork ez, inork ez! Ez du dantzatzeko gogori. Eta nik, ez dakiz zergatik, ezin dio dantzatzea diutzi. Izpilu bat egan duzu? Bai. Orain bai, zureak egin du. Herri guztiak korrotatuko zaitu. Baina zer pasatu da? Egiak ezaten dituen izpilu magikoa buskatu egin duzuela. Ba, izpilu bat besterik ez da? Ez. Bazen. Ebe, buskatu da? Buskatu egin duzue. Buskatu egin da. Buskatu egin duzue. Buskatu. Duzue, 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 duzue! Eta zakatzik da bain importantea! Biharko eguna undia! Ze egun? Izpiluaren eguna! Zer pasatuko da bihar? Bihar, urtero bezala, izpilu magikoak aitortza garrantzitsua emango du herritarren artean. Eta ze eganen du? Hor inork ez daki! Magikoa iruditzen! Ebarkatu, zu nor zina? Ni juntzakuta zu. Kaskarot! Pani deria. Eta zapatik gauzara, ez komentatu dugu zuten, ez izi gemoitetan. Ui, barkatu.
kokotera nion aukaztue! Bai zuk, eta bai zuk! Zuk guztiz ospinduta bizitzara! Hor peinan eta lanan abalizaitzu! Eta zu, zu etzara esertaz enteratzen! Buruan puzkada baizterik ez duzula dirudi! Ai! Ez alzarete konturatzen! Izpilu magikoa apurtu dugu! Bihar, herri osoak espere duen izpilua! Zintzilikatuko gaituzte! Betiko gorrotatu! Arazo puzka! Baina zer da arazoa? Arazoa! Arazo puzka! Herria ezaguna dela izpilunen gatik! Eta jendea txuratuta geratzen dela urtean behin ark ze esango! Berak izaten digu, zer egin, zer jan, nola jantzi, zer pentsatu, dana! Izpilurik gabe, jendeak ez du jakingo zer egin, ez du erantzunik. Orain bai, nireak egin du! Zureak egin du! Nireak egin du! Norpe eta baldarra! Norpe eta baldarra! Artaldeko! Artaldeko ardi beltza! Zagertzea da, egin dezagun, Arazoa konpontzeko mementoan ies egitea. Zer da zuzuk eri hori, segi dezagun pentsatzen. Badakit! Olena, errua beste bati leporatzea da, bai! Ja dezagun, obendun bat, erroduna! bai. Bera izan da, izpilua, portu duara, bai akatuko zaitugu, patatekin jan! Zotara! Zer da zozokeri hori? Oben gabea, oben duntzat hartzea? Bera, beto, gauza da, pentsatu dugula, agian, bion artean. Akigarria den seinala izaitea. Konpondua zer, izpilu hori dagoeneko, ez da magikoa, ez da ezer. Hanen! Hau, amaitu egin da. Agur! Izpiluaren atzean, eta jendea datorrenean nik esango dut oso go... Oia, ezingo dut! Hane!
zein mundutan bizi zarazu. Tipo hau ez da kapaza zer honik egiteko. Nik uste dut baietz. Ezetz, ba, nik oso ondo ezagutzen dut eta badakit ezetz. Nik ere oso ongi ezagutzen dut. Bueno, basu jakingo duzu zerekin. Baina nik ez daukat bat ere argi. Ados. Ados, zure esku. Bai, bai, gauza da jarriko naizela. Ezin izango dut. Beno, agian bai, zergatik, ez, bai, ez, bueno, apika, akaso, ba, behar ba, barizek, oi, oh, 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 ah! Eme buskatu da! Duzue. Guazen. Thank you.
hau ezagutu dugu baztertua izateak mila ematen du. Berdindu. Kaskarot, kaskarot, neri kontatzen dudan bakoitzean, nere barruko beldur guztiak usatu egiten zaizki. Badirudi, zara erobi klasea hasi egin dela, eta berandutu baino lehen, banoa. Ane! Bai, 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 bueno lagunak, aio, eh?